Kasik 300 kilometro bete ditu, Gabon esan da bezala, ongi etorriak gurean gaur korrikara, arazo teknikoak gaindituta, bertan gaude, eguneroko moduan zuzenekoa egiten, hemendik Bilboko estudioetatik, eta esaten ari ginen moduan Euskararen lasterketa herrikoiak kasik 300 kilometro bete ditu dagoeneko, eta Nafarroara egin du salto gaur, atzo Otxandiotik abiatu zen, ondoren zuzenean bertatik ikusi ahal izan genuen Gasteizeken hiriko kaleak zeharkatu zituen, auzo guztietatik igaro zen, eta ondoren gauez Argantzun, Bernedo eta Trebiñu bezalako gunetara ailegatu egin zen. Ondoren Nafarroako bidea hartu zuen eta goizeko 9:00 jendez lepo zegoen Lizarrara heldu da, ikusi berri dituzuen irudiak bertakoa dira, eta esan da bezala goizeko lehen orduan jende andana bildu da Lizarran. Egun osoan zehar, euria, eguzkia eta bestelakoak azaldu dira, baita ere Ortzadarra bera ere korrika argitu izan du, Ebro ibarretik eta Nafarroko herriberan egindako tartean. Egunak irudi zinez ederrak eta ikusgarriak lagatu dizkigu, adibidez Mendigorria eta Artasoa bidan 80 urteko andrazko batek lekukoa hartu duenean. Lobozan bildutako jendetza eta hainbat herritan tradizio bilakatuz jada mozorrotatutako herritarrak ikusi ditugu, eta momentu honetan korrika Azagrada bidean dago, Lodosa, Karkar, Andosilla edo San Adrian bezalako herriak gurutzatu ostean, esan da bezala Azagrara iristekotan dago, nekazal eremu artean Euskararen aldako aldarriak, ofizialtasuna xede, lekukoak gure geografia osoa marrazten jarraitzen du, eta gauez, besteak beste, Zintroniko eta Tutera bizitatuko ditu. Bihar eguerdian Tafaiara iritziko da, eta denborarik galdu gabe ikusiko ditugu zuzeneko irudiak, esan da bezala Azagrara iristen ari da momentu honetan korrika Nafarroako herriberan, hor Euskararen indarrak loratu sortze dituzue irudiak. Kontuz kotxeekin. Kontuz kotxeekin. Nafarroako herriberako irudiak, jadanik gauak egunari irabazi dio, adin guztietako herritarrak ditugu bertan, eta gaurkoan hemen Hamaika Telebistan, egunero bezala, gonbidatuak izango ditugu. Aipatu moduan, atzokoan Carmelo Landa izan genuen, eta gaurkoan, pertsolari, kazetari, artista, musikari, polifazetika, Izar Mendiguren, Gabon. Gabon, bai. Atzo Otxandion egon zinen, gero gau ez ere Bernedotik ibi zinen, beraz korrika gertutik jarraitzen ari zara, eta lehen da biziko hitzordua esan da bezala, Otxandion izan genuen, eta ze giro, ze zirrara, ze sentsazio hartu zenun. Izan beti bezala, ez, poza da korrikaren hasiera eta korrika bera, ez, eta Otxandion izan ginen, arratzalde pasa, hasiera ekitaldia ikusi genuen, bertako emozioak eta furgone eta plazan zartzen deneko zirrara hori barrutik ere sentitu, ez, eta Euskararen aldeko aldarriak kanporatu, plaza bete-bete egon zen jendez, adin guztietako herritarrak, jende nagusia ere bai Otxandioko balkoiadatik ikusitekeen, elizan akrobazistak, eta herri honen ilusionista ugari esan denak Euskararen alde, eta ederra da ikustea jende guztiak bat nola egiten duen, eta bakoitzak bere herrian, bere kalean zelan mundu bat egiten jarraitzen dugun euskaraz. Ilusionistak aipatu dituzu, eta aurtengo kantari helduta, korrikak itinerantzia horrekin, nola eramaten duen euskara gure kartografia eta geografia osora, eta ia esan bi urtetatik behin, nolabaiteko berrindartze kolektiboa suposatzen du, eta azkenean euskara bazterretatik erdigunera eramaten du baita ere. Hori da, bi urtean behin, bultzada handia izaten du, edo zabaltzen du Euskal Herriko 11 atzokotan, ez, bereziki, ni Arabarra izan da oso garrantzitsua iruzaitola, era honetako ekimenak egotea, erdaldunagoak diren eremu horiek euskalduntze aldera, ez, nik esan bezala atzo goizaldez Bernedon egin dut bizita, Araban mendialdean, eta Arabar Erriozaren ingurutan ere bai, naiz eta korrika aurten ezen pasako, badakit Gasteizen kripanetikea korrika noiz pasatuko zen, galdetzen zuen karta bat ateratzutela, eta baita larun bat honetan Erriozan ere bai, korrikaren aldeko festa egingo dutela, beraz, korrikak nolabait esateko berrin
jendartze horrez gain, urratz berriak emateko jendea bildu egiten duela, eta horren garrantzia ere bai, ez esan bezala, Euskal Udalekutan, sarrea aterpetzeko kilometroan lauterdietan naurak eta 52an geneukan itzordua, beti bezala bizi-bizi etorri zen, goizaldez, eta antze ibili ginen, Euskal Herri osotik bertarutako 10-15 gazte inguru, bai Lodozakoak, Anoetakoak, Etxebarri Markinakoak, Zarauzekoak, Laudiokoak, goizeko lauterdietan, gure metroak eta ekarpena, naiz eta udan eta urte osoan zehar auzolanean egin, hortze guzten, eta ikusi genuen, gero zelan furgonetakoak ere bai, Euskal Udalekuan lotan geratu diren, eta goizan ere haiekin izan gara, eta, poza, gau ez eta gunez elkarrekin amestea. Gau ez korrika egiten ja espezializatzen nahi zara, aurreko edizioan Laudion ordu txikitan egara uzan Laudiotik, eta badu sarma berezia, gau ez korritzak eta gainera kasunetan aipatu bezala ere muez euskaldun batetan Bernedon, eta azkenean lekuko ez daia gelditu, ez daia eten, eta... Bai, hori azken bi edizioetan gau ez tokatu zaigu, goizaldez zeharkatu du aiaraldea osoa korrikak, baina hortengoan 2 egunetan egingo digu bizita, atorren ostegunean Artziniaga zapalduko du, zeharkatuko du, eta ostiralean Urduñatik sartu eta eskualde osoa, Urduña, Morrio, Orozko, Laudio, Areta, Baranbio, eta hortik jau, Gautarri Gorria galderantza hartuko du bidea, eta bai, pozarren gaude, eguerdian eta oso ordu honean pasatuko delako Laudio eta gure ingurutatik, eta horrek ere lagunduko duelako, nahiz eta bestela ere jende asko ateratzen zen korrikara, azoka eguna dela erantzten baldin badiogu, festa lertuko dela ez dago inolako zalantzarik. Saiatuko gara urtean zehar ere bai ez, Euskaldun berri guzti horiek eta Euskararen mundu hori kanporatzen. Bai, eta aipatu bezala, ibilbidearen zati parte bat aiaraldetik igaroko da, atorren 6an eta 7an, okerrez banaldu, bai, 6an eta 7an, eta aipatu bezala, atzo Otxandiotik abiatu zen, 9an Iruñera ailegatuko da, hainbat txoko gurutzatuta, eta, momentu honetan ikusten ari gara, zuzeneko irudiak, oraindik hor Nafarroako herriberan, baina abiapuntura joko du, izan ere, atzo lehendabiziko saioa izan genuen, eta, izarren antzera, gure lankide bat, Inaut Gantxegi, atzo Otxandion egon zen, laster berarekin hitz egingo dugu Nafarroko herriberatik, eta aipatu moduan, Otxandiotik Iruñerako bide itinerante erraldoi hori egingo du Euskararen aldeko lasterketa herrikoiak, eta bi udalerri hauetako alkatekin egon zen Inaut Gantxegi, Hamaika Telebistako mikroarekin, korrikaren petoarekin, eta korrikaren 20. edizio honetan oso simbolikoak egingo diren eta oso ezagunak egingo diren bere peluka berde, betaurreko eta zapatilla berdeekin. Hementxe, alkatetza honetan, Otxandioko alkatetzan, okupa bat, Joseba Siron, Iruñako alkatea. Joseba, zer da errezagoa? Zezenen aurrean korri egitea, edo instituzioetan atzetik dituzun herritar guztiak dituzula korri egitea, o lan egitea? Bigarren aukera. Dudari gabe gainera askoz ere zailagoa da, bai. Baina, egiten ari gara, moldatzen gara, bai. Denbora gehiegi egon gara zai, orain horrela besterik gabe amore emateko. Eta korrikaren inguruan, korrika entzutean ze tortzen zaiztu burura? Segurazki korrika egin nuen lehenengo aldia, ez? 80. hamarkadan, eta Nafarroako herri txiki eta ilun ziztrin batzuetan goizeko ordu txikitan, ez? Aurten tokatuko zait kilometroa hartzea, lekuko hartzea, udaletxe plazaen aurrean, ez dakidana da garai hartan bezain ongi pasako dudan. Mila esker, ondo funda dira dena eta segi korrika. Mila esker zuei. Hementxe beste hiriburu handi batetako alkatea, Gorka Hurtaran, Gasteizko alkatea. Zemuz? Oso ondo, itzaldeon. Hementxe, gustora, Otxandion. Bai, oso gustora herri honetan, gainera Amamaren herria da. Beraz, ezagutzen dugu herri hau eta Gasteizik nahiko gertu dagoena. Eta pixka Gasteiz ez da hitz egiten, nola ari zara bizitzen orain alkatetzatik bizibidea edo? Hombre, aldatzen da asko, ez? Aldaketa nabaria da, baina ere gustora, ez? Azkenean nahiko helburuak ditugu jorratzeko, eta poliki ari gara hori jorratzen, ez? Eta euskarari dagokiona ere, nik esango nuke azken urte hauetan ere euskararen erabilera gero eta handiagoa dela, ezagutza ere nabarmen handitu dela eta hori da bidea. Eta marotoren oraindikan espiritua eta hortikan dago edo saiatzen ari izatera pixka bat
aurrera ematen udaletxean. Hori astuta dugu ja. Bai, hobe. Erabat, bai. Ega ba, ondo segita, korrika. Bai, eskerrik asko zuei. Ba, hementxe Urtzi, Otxandioko alkatea, zemot gaurko eguna astoramendu eguna, ezta? Bai, astoramendu politxe, eiz esan da. Olako gehiago aukiko daunke sobeto. Hore bat izan daiteke bai gaur hemen astea, ezta? Da zoze politxe ez dakit, zentzu guztizetan politxe, bai simbolikoki, bai herrizen sortu dauen ilusio eta movimentua ikustegatik, eta gero baite, azkenien olako ekimen polit baten, da eder baten, ez, eta inbeste batzen gaitu ematen, gure aletxu ipintzen duguleko, ez, orduan bai, guai dago. 81 urte hemen bomba euria egontzela, baina hala ere hondikan euskera aksendu dira, ezta? Bai, egize da, lehen kaletik pasona zenien, etorria eta Andre bat, berak ezagozta ez, bederatzi urtekin, 1989 zen, hasi zen eskolan, lehenengokoz, eta berak ezagozta ez. Zer zan orduen eskolara joen bier, eta euskera zeiten itxi ez, eta zer dan gaur ez, hainbeste denbora pasada nien euskeran alde ez, eta euskeraz bizitzien alde hainbeste jente elkartze ez, eta beraz eben hori ez, emozio horrekin, holan hasi ginen, baina behintzet oin postasun hori, lehen debekatute guena, behintzet oin, debekatuta igual zailtasunak badauz, zoritxarrez, herri honetan, baina bentzet badau ez, jende hartien somatzen da ilusio hori euskeraz bizitzeko, orduan politxe da izan da. Bueno, dena ondo joan dedila eta aurrea. Bardin, animo, lan asko egin, eta ondo pasau. Venga. Eta gaur, autoridade hemen inguratua gaudela ere, Mauleko alkatea, Michel Etxeberri, ondo? Bai, Michel Etxebest ondo, bai. Etxebest, markatu. Eta, zelan hemen Otxandion, nolatan? Nolatan, bidea eginda, 3 ordu bide eginda, eta poz handia ekilan gomita okanik aekatik, hemen beste herri heldatako hauzapezeki kilometrotxo edo 2 edo 3 egiteko. Ondo. Zu, badakigu landare zalea edo zuaitzalea zalera, hemen botanikoki hitz eginda ze ari gara ikusten? Hemen ari gira, zuaitze espezial bat, beti goiti ari den, beti goruntz eta goiti eta aurrera ari den eta zuaitza zabaltzen ari dena eta erroak badakigun hundiren, mena ostoak eta adarrak beti aitzina eta Euskal Herria zabaltzen eta estaltzen dituena. Eta korri egiteko runningeko zapatilak edo espartinak? Espartinak ez. Espartinak running egiteko bai aldatu da, menteak aldatzen da eta denborak eta bai materia berriak dira eta bai runningekoa. Maite dut running egitea, asko egiten dut eta ez ditut hemen, mena zakuan bai. Amin esker, Michel Etxebest eta ondo joan dadila dena. Bai, zuei bai. Hortxe izan ditugu Joseba Ziron, Gorka Urtaran, Urtzi Armendariz eta Michel Etxebesten adierazpenak, Einaut gantxegirekin eta Einaut furgonetan dago, eta zuk izar furgoneta ondo sagutze duzu azkeneko edizioetan, eta, korrika aipatuta, dagoeneko hitz egin du, ez, gau ez korritzarena, sortzen duen zirralaren inguruan, eta bain oroitzapenen inguruan eta anekdoten inguruan galdetuko izut, asko bizitzen dira, ordu asko dira, oso intensoa, konbibentzia handia sortzen da, eta gauza asko ikusten dira egunez, gauez, eta indarrak irauten duen bitartean. Bai, ziurrenik kontatuko dira, baina ikusi furgonetik dena ikusten da, onerako eta txarrerako. Eta bai, nik ere bai, eskualdetik naiz eta korrika jarraitu, batzutan bestakit edizio nahiko txotan. Izan dute aukera eta plazerra furgonetatik kamera eskutan edo mikrofonekin zirikatzen korrikalariak animatzeko, ez? Eta, bai, ohikoak dira, ez, bitxikeriak, eta urtero gotan dira gainera nik aizko hartzut lehenengo urtean, karo, furgonetatik jeizterakoan, zuk kontrako norantzakoan eman behar duzu pausoa, eta normalean ahaztu egiten zaizu, dituzu zure trazteak, eta orduan oso ohikoa da erortzea. Baina erorketa da, kriston zapla da. Orduan, olako momentua beti gogoratzen ditugu, ez, eta zoitura dukagu furgonetakoi tortilla eramateko, eta pizkatzu da mimatzeko, ez, azkenean guk ez 7-8 orduko tartea egiten dugu, baina hor jende asko dago 12-14 orduko txandak egiten, haiei esker ere bada posible olako ekimen bat aurrera eramatea, kontuan hartuta ere bai, bidean zehar, bai, seinaleak ipintzen egoten den voluntarioan dana, ez? Edo egunerokoan ere bai, korrika batzordeetan eta bestelako markoetan korrika antolatzen edo laguntzen egoten direnak. Beraz, furgonetak 1000 pasarte izan ditu, bitxikerien hartan niko hartzuta diez aurreko edizioan amurrion ginela, furgonetak pasatu behar zuen zuia,
eta behitu dela betiko biblidea, baina ez ziren konturatu furgoneta ez zela kabitzen. Goian goiko publizitate sortarekin ez, eta orduan furgoneta aldaketa egin barri izan zuten, da, bueno, parre pixkata egin genuen hauen kontura ez, azkenean betiko biblidea izan da, jo, nola etzarete konturatu ez, aldako komeniak ere izaten ditu, eta, bueno, gero mozorroak ere gotan dira tarteka, ez? Gaur egon dira. Gaur egon dira. Bart ere bai, Bart ere bai, txirrindulariak ibili dira, ohikoan bezala, baina goizean furgonetako gidari taldearekin egin du topo, esan bezala Euskal Udalekutan egon direlako gurekin, eta kontatzen zuten, Otxandion batek patinetan hasi duela bide osoa, eta Bernedora oraino duela 12-14 ordu patinetan. Eta bai, patinetako urpiak erre egiten direnez errepidean. Ordezkoak ere bazituela, beraz jendea prest dago aurten korrikarako. Bai, hortxe ditu badioz gaueko irudiak Marañonen, eta jendeak, bueno, txanoakin, gauez eta freskatu egiten du, eta ipatu bezala, gogoak eta borondaten dira izan behar da patinekin joateko, gaur songokutaz mozorrotuta zegoen bat azaldu da. Antolakuntzatik esan digute, bueno, dagoeneko ezaguna dela, Nafarroan Lizarra eta Karkarraldean eta beti azaltzen diela berdinak mozorrotuta eta gainera mozorro berdineken eta klasiko bat bilakatu dena gainera aldarrikapenarekin abokatuz mozorrotuta doana zuzenbidea euskaraz eta epaitegietan euskaraz aritzeko eskubidea aldarrikatuz, ez? Eta halakoak ere ikusten dira eta halakoak ere behar dira, ez? Zer lintzake da korrika edo euskara eta gure ingurua Euskal Herria, ez? Irririk gabe eta humorerik gabe zorionez korrikak ere horretarako tartea izten du. Bukaieran esate baterako ohikoa da Spiderra deitzen dugu jende guztiak. Spidermanez burua barne estalita joaten den korrikalari bat badago eta horrek ere ziurrenik egingo ditu bere 50-40 eta 60 kilometroak orduan, polita ikustea kilometro ez, zenbat aurpegi ezberdin, zenbat hain ezberdin batzen dituen korrika bezalako ekimen batek, eta halako pertsonaiek, azkenean pertsonaia direlako azaleratzen direnak, zelako kutsua ematen dioten, da zelako kolorea halako ekimen bati. Bai, eta aipatu dugu, datorren astean, 6an Artzinigatik eta 7an beste herrietatik, Aiaraldera iritsiko dela, eta bueno, berez eskualde zabala da, herriak elkarren artean oso ezberdina direnak, izaera eta soilik izaera, baizik eta erradiografia bat eginda eta euskararen presentzia bera ere aztertuta, oso ezberdinak elkarren artean. Eta bueno, kontua da, azterketa horren baitan, behin korrika igarotzen danean, ze tokitan geratzen den euskara. Bai, zorionez, euskarak lekuko asko ditu, ez bakarrik korrikan eta azkurik esku pasatzerako momentuan, eta Aiaraldea bada ez herri txiki eta herri handiz osatutako eskualde bat, esan bezala oso ezaugarri ezberdina dituena, ez? Aiara bezalako herri txiki bateko 4 herri ditu bere baitan, eta bakarretik pasakoa korrika, okondotik adiez ez da pasatuko gainontzeko herriatik, bai, kontuak atera, goizeko 7 sartuko da berriro ere, Izarra aldetik korrika, 7 orduñatik Amurrioko bidea egingo du, ondoren Aiara, berriro Amurrio, Baranbio, Orozko, Laudio eta ordu bat erdiak inguruan, ordu biak zerbait gutzitan, agurtuko dugu Arrankudiagan. Furgoneta aurten pasatzea, bai. Amurrioko zubian inolako arazorik ez izatea. Berehala jarraituko dugu Aiaraldeari buruz hitz egiten, eta kasu honetan gainera lana tokatzen zaizu, orduan horren inguruan hitz egingo dugu, baina badakizue zuzenean gaudela eta aipatu dizuegu Izarrek aurreko urteetan egin bezala, Einaut Gantxegi furgonetan dagoela, eta dagoeneko entzuten gaitu, eta berarekin hitz egiteko parada izango dugu. Bueno, kasutan furgonetatik jaitsi egin da Einaut, eta hortxe daukagu. Gabon, Einaut! Bai. Hementxe gaude, Tafallan, bai, eta ez dakit. Horrela, jungo nahiz hitz egiten? Bai, hola xen. Baina ez gaude indikan zuzenean, ez? Ez gaude, zuzenean, ez? Bai? Bai, hementxe gaude. Ez dakit? Bai, a ber. Bai, barruan nago, bai. Kaixo, hementxe gaudela, Tafallan, iritsi gala. Hoendik antzutik,
ez dakit zenbat iraungo degun, baina esperantza Iruñaino iritsiko gehala. Ez dakit hortigan galderaik edo baldin gazute egiteko, egunean zehar edo pasadenai buruz edo galdetu nahi bazute, zerbait eola testigantzaikan, bueno, egunean zehar egindakoaz galdetu. Einaut, dagoeneko Einautekin egin dugu lehendabiziko konexioa, baina hau ondo entzuten, orduan saiatuko gara berreskuratzen eta galdetzen, lehendabiziko ia 300 kilometro hauetan, zenolako sentsazioak bildu dituen, eta bereziki gaurko egunean Nafarroan zehar bizitakoaren inguruan galdetu nahiko genioke, izan ere, aipatu moduan ikusi ditugu Lizarra, Karkar edo Andosillako irudiak egunean zehar, eta zentzu horretan berehala laster berriro ere bueltatuko gara Einautekin, baina, zuzenekoak agintzen du, eta momentu honetan esango zuet, 9:30 pasatzo dira, eta Izarmendigurekin jarraitzen dugu, eta ari ginen aiaraldeari buruz, eta kasu honetan lana tokatzen zaizu. Bai, baina laukotan ez euskararen alde eta euskara lantresna dugun ontzako lana ere poza izaten da, bizi poza, eta zorionez korrika egiten bezala kanbara eskuan edo berri emailet bezala, edo argazkiak ateratzen pila bat herritarre izango ditugu, aiaraldeako kolaboratzaileak ere bai, herri barruan korrika zelan bizitzen ari den kontatzeko, eta baita furgonetatik ere bai, argazkitan eta bideotan jasotzeko horrez gain, gainera urten drone bidez ere bai, aireko irudiekin emango diogu bestelako ikuspegi bate korrikari, beraz, aiaraldea.eus eta aiaraldea gaur komunikabidetik ere bai, jarraipen eta lekukotza bereziak eskainiko dira, guzti hauetan, eta zoragarria da iazan ikustea jendeak zelan erantzuten duen, oraindik auzolana den nola nagusi den euskararen inguruko ekimenetan, eta olako bai egunetan, eta baita bestela ere urtean zehar planteatzen diren bestelako dinamiketan, ez? Amurrion esate baterako, abenduaren 3an, konpromisoak eta maitasun lekukotzak eta testigantzak eskaini genizkion euskarari, eta bertan eskualdeko ikastetxe guztiak, eta 100.000 lagunetik gora ere bai, Amurriko plaza bete-bete egon zen euskararen alde, beraz, zorionekoak gara iazan olako herri batean bizitzeko aukera izateaz, hizkuntza eder bat izateaz, eta guzti hori zabaltzeko eta gertutik nola bizi dugun azaleratzeko parada izateaz. Droneko irudiak erabiliko ditugu hemen. Lanpotuko izkizu horregatik eta hemen ere ikusiko ditugu, eta zentzu horretan aipatu dugu, paisaje ezberdina, eta ez dela berdina, ez Urduñatik igarotzea, eta Laudiotik igarotzea, ez, eta horrek dakarren sarmare eta lekar ustartza eta azkenean egiten duzuen lan hori egunerokoan estanda modukoa ere izango du korrikarekin batera, hori da bide guzti hori gertatzen dugu, eta zuk aipatuz, kolaboratzaile zare hori, eta hor gainera egun teknologia berrien bitartez eta dagoen erreztasunarekin, ze hori ere aldatu egin da, sozialki eta teknologikoki den aldatu den moduan, baina beste dimentsio bat ematen dio jarraipenari. Bai, hori da, komunikatzeko moduak asko areagotu dira, nabarmenez, gaur egun guztik daukagu eskura, inguruan daukaguna kontatzeko aukera eta hori baliatzeko espazioak ere bai ez, izan tokiko proiektu komunikatiboak edo, zuzenekoak ez, eta gaur egun sakelakoarekin oso erraza da, bai argazkiak egitea, bideoak grabatzea, sare sozialetan partekatzea, eta horri esker, historia biltzen eta zabaltzen taldatzen ari gara. Bai, gaur komentatu digute baita ere antolakuntzatik arreta ditu diela urtengo edizioan zenbat jende dabilen argazkiak eta bideoak grabatzen, inkluso GoProarekin eta bar, baina hemendik ere mezu bat, korrika egiteko da. Ondo dago bazterrean geratzea eta begiratzea,
baina, bueno, errepidean dago magia, eta zentzu horretan, Nafarroan bai antzeman dute hori, eta ziurrenik beste herri batzuetan. Eta, bueno, kazetari lanetan ere, baina, bueno, korrikak ere baditu beste ertz batzuk, beste korrika kulturala, zenbatetan deitu zaituzte, gauzak egitako. Askotan, ez azkenan, ni ustaz deno daukagu artista bat barruan. Bueno, beste batzuk, beste baino gehiago. Ez, deno daukagu, kontua ez dugula igual deskubritu, edo ateratzeak batzutan lotza ematen dugula, edo bestelako mugak izaten ditugula, ez? Baina bai, kasu honetan, nire kasuan pertsonalki, bertsotan biltzen naiz, orduan bertso korrikaren baitan, Laudion ibili ginen kantuan, eta bai egia da, martxoaren bueltan korrika dela, eta nabarmen igotzen direla saio kopuruak, bestelako ate batzuk ere bai jotzen direla, ez? Bai euskaltegitakoak, egitegia esperimentu, jolazak, beti ere euskara jolazerako tresna bezala ulertuta. Orduan, nik uste dut ere, korrika kulturalak zorkuntzari sekulako bultzada eta bi ematen diola, ez, baita plaza bat ere, jendeak korrikaren magalean ohitua dagoelako biltzera, antzeslanetara joatera, ez, eta era berean, korrika kulturalaren baitan urtero sortzen diren ekitaldi jakin batzuk ezagutzeko aukera izaten dugulako, ez hor daukagu erradikalak gara antzeslana izan daitekeena, hane labakak eta ez dakitzen den beste aktorea, baina, bi emakumeek espreski sortutako antzesla bat dena, nik ez dute ikustoko aukerarik izan, baina oso kritika honak entzun ditut, erradikalak gara izena du lanak, eta, zorionez, korrikaren zirko honetan, azkenan egitako zirko bada ikuskizun bat korrika, eta ez da bakarrik... Paperazko betetzen dugu, gainera. Eta paperazko bietik galdu ere, erori, altzatu, baina nik baina arbenduko nuke magia, akaso, ez? Korrika egitea, korrika egitea pausoak ematea den honorabide berdinean, ez? Ederra da, baina nortik ara hori bai, genientzako garrantzia berdina dauka kale bazterrean animatzen dagoen pertsona batek, edota balkoitik txaloka korrikaren zain dabilen agure batek, ez? Azken finean denok osatzen dugu korrika, bakoitzak bere tokitik osatu dezake bere gunea, eta esan bezala mundu honen parte denok garen egin munduari buelta emateko zirkoko pertsonaia ere bai, ez? Beraz, zegatik batzutan lotzagatik zudur gorria ez dute zango, baina gure aurpegi hori ateratzera mugatu, ez? Nik uste badela garaia, zer letze paiazoa gara, paiazoak ere izango gara batzutan, eta ez du guraldetzarik izan behar, ederra dela zirkonetako parte izatea eta korrikako parte izatea, bai. Bai, eta funambulista lanak ere egite ditugu askotan, eta esan dut, leku askotarago bilatzen zaituztela, baita telebistara ere aurtengoan, eta, plazerra izan da, eta, ikusiko dugu elkar korrikantzear eta korrikatik kanpo, eta kontatuko ditugu hainbat gauza, eta ikusiko dugu plazetan eta beste hainbat lekutan. Bai, seguru dudarik ez izan korrikan lanean, edo korrika egiten, edo korrikakoak animatzen. Bai, noski zalantzari gabe, plazerra izan da, eta hurren arte. Berdin. Eta, behin iztara agurtuta, korrikak Nafarroan bere bidea jarraitzen du, ia zuzeneko konexioa egiteko aukera dugun, kasu honetan lasterketarekin, bertako irudiak ikusi ahal izateko, baina, ezin baldin badugu, berriro ere, kasu honetan seinaleak ez duelako laguntzen, ekizue, Euskal Herria osoan, laugea mantentzea ez dela gauza erraza, 24 orduz ari garela, barrutik esaten dute buelta egin dela, eta, ia ikusten ditugun behin izara gurtzeko, berriro Nafarroako irudiak ze ederra dira, hor moikanoak ikusten ditugu, eta, lekukoa eramaten, Nafarroan zehar apenas ez dago argirik, batzuk korrika ikusi ditugu beste batzuk ere, incluso bizikletan, hor argiekin, eta benetan ederra da. Eta ari ginen, korrikako irudi hoiekin, eta bueltatuko gara izan ere, aipatu dugu, Lizarran egon dela goizean korrika, ondoren Garesetik igaro dela, eta arratsaldean Karkar, Andosilla, San Adrian edo Azagra bezalako herrietatik, Azagran Zebilen korrika guk gaurko saioa hasi dugunean, eta goizean, aipatu bezala, Garesen eta bertan Einaut Gantzegi egon da, kasuntan berriro ere, bere peluka, betaurreko peto eta zapatilla berdeekin, zapatilla korporatibo horiekin, eta Garesen zubi bat eraikitzen saiatu da, eta bertako herritarrekin
euskara ikasten ari direnekin, umeekin, irakasleekin egoteko parada izan du. Kaixo, gaur korrika Garesetik pasatzen dela eta palagizonak hemen egon behar zuen. Baina gaur hemen zer ikusten dugun. Txispa batek sortzen du sugarra, baino honek berezko indarra, da ez galdu inoiz irrifarra, barra, heldu gera hitzia. Eta hemen Garesen gaudela, zubia famatua da, zuk noraino egingo zenuke zubi bat? Dakit. Ez? Ez? Batek noraino egingo luke zubia? Zaragoza arte. Zaragoza arte hor, Mañiko, bai? Beste norbaitek noraino egingo luke zubi bat? Zerura arte. Zerura arte? Bai. Eta buelta edo zeruran geratzeko? Ez, bueltan. Bai? Bai. Mila esi eta mila gezi, izan berezi denak merezi. Eta zuek noraino egingo zenukete zubi bat? Nueva York asko gustatzen zaizue? Bai. Eta beste lekuren bat, adibidez? Nueva Zelanda. Dena berria, ez? York berria, Zelanda berria. Eta hementxe gurekin? Miren, Gareseko herri eskolako irakaslea. Zer moduz? Oso ongi, Bai? korrika egin nahian, baina ezin, orduan pixkat poliki ba nahi beste alderaino. Eta hemen ikasleak zer gustora ingo dira gaur? Oso gustora, egun hauetan ilusio handiz egon dira prestatzen, petoak eta bideoak, eta horrela oso bideoklip polita egin dute, eta bueno, horra aterako dute, eta bueno, ilusioarekin ikusten duzuen bezala. Eta kirol bezala edo luzamenduak eta egin aldituzte bat? Bai, noski egin dituzte, bai. Errekreoan eta lehenengo txokolata da, indar hartzeko, eta gero luzamenduak egin dituzte, bai. Eta hor, hemen Garesen horri gusten dugu zubia, famatua dela. Zuk noraino egingo zenuke zubi bat, aukera eukiko bat zenu? Ni mundu osotik zehar. Bai? Mundu osoa zehar gatuko lukeen? Hori da. Arrisko zubie gainera, bai. Luzamendu mota desberdinak daude. Luzamendu arruntak, luzamendu tailandiarrak, luzamendu errusiarrak, yoga luzamenduak. Baina garai hauetan luzamendurik onenak besoak zabaldu, eskumuturra berotu, behatzak txenk, poltsikoan eskua sartu, eta korrikari dirua eman, horixe da luzamendurik onena! Txispa batek sortzen du sugarra, baino honek berezko indarra, da ez galdu inoiz irrifarra, barra, heldu gera hitziarra. Eta prest denak korrika egiteko? Bai! A ber, guazen luzamendu batzuk egitea, Luzamendu batzuk, estiramentu batzuk, a ber. Ega, ondo inberra, luzamenduak. Ega, hori da. Ondo luzatu, Ega. Hori da. Ega, Ondo luzatu, gero, ondo korri egiteko, Ez, hemen zubian gaude, eta zuk noraino egingo zenuke zubi bat? Noraino egingo nuken zubi bat? Bueno, Iruñaraino. Iruñaraino, zertza, Iruñarra. Claro, hori da, bai, hemendik, bai. Eta hau ikusi duzu ez zubi polita dena, Bai. Eta hemen korrika egiteko adinik ez dagoela, ez? Ez dago. Eta hemen zubian, ze bizipen hemen zubi hontan? Bizipen asko behitu, urtero, 2 urtean behin pasatu egin da, gure erretik, eta aurten tokatzen dugu hemendikara, eta aurrekoa izan zen beste aldetik, eta beti zubia. Zubian beti gaude euskaren alde, beti. Eta zuk noraino egingo zenuke zubi bat? Noraino egingo nuke zeruraino, euskara zeruraino idaramango nukenik. Bai? Gustora gainera, bai. Luze erraldoia. Gure dantza jabe, oiek gabe, nondik inoare. Apa, kaixo, eta zuen nortu zarete? Garesekoak. Garesekoak, baina ze talde edo zelkartekoak? Eramateko lekukoak, Bai. ezker abertzalekoak. Ezker abertzalekoak. Eta ezker abertzalea ere korrikaren alde.
Jakina baiet. Ba, venga, sei horrela. Hau bai. Eta egitekotan hemen Garezen zubia garrantzitsua dau, eta zuk noraino egingo zenuke zubi bat? Alde guztietatik alde guztietara. Oso ondo ba. Hau ba. Hortxe Ñaut Gantxegik Garezeko herritarrekin batera prestatutako bideoa gogoratu gaur eguerdian ikusi duzuen giro berezi horrekin igaro dela korrika bertatik. Gaueko 9 eta 58 minutu dira, hemen Hamaika Telebistan zuzenean ari gara, gurean gaur korrika saioan Izarmendiguren izan dugu gurekin, eta bueno, aipatu du moduan korrika aurrera eramateko hainbat lagunen lana beharrezkoa da, eta atzokoan Otxandion ala ikusi genuen, Garezen ere ala irudikatzea lortu dugu, eta atzokoan protagonista berezi bat ere gehiago ezagutzeko aukera izan genuen, izan ere korrikaren hasierako ekitaldian Zurini Jarritu, datorren astean hemen Hamaika Telebistan aurkezlanetan arituko dena, eta Koikili Lertzundi denontzat ezaguna atletikeko ezker laterala izateagatik, gero euskara eta kirola elkarlotzen dituen hainbat ekimen burutze dituelako, eta bere jaioterrian abiatu zen korrika, bere ere aurkezlanetan egon zen, eta hainbat proiektutan murgilduta dago, tartean bere aterpetxea, eta berarekin egoteko aukera izan genuen, korrikak berarentzat suposatzen duena jakiteko, gogoratu aurreko astean, sare sozialetan, 1989ko edizioaren argazki bat zintzilikatu zuela sare sozialetan, bera txiki-txikia lekukoarekin azaltzen zala, eta orduan azpimarratzen zuen gaztetatik sortu zitzaiola euskararekiko konpromisoa, eta aipatu bezala, 1000 saltzetan, 1000 proiektutan sartuta dabilen Koikili Lertzundi, hemen Arrobia saioko kolaboratzailea da baita, eta berarekin egoteko aukera izan genuen atzo izan ere, euskarak ahots eta alegin guztiak behar dituelako. Otxandion eman diote hasiera korrikari eta bertako da den Koikili Lertzundi izan da aurkezpen ekitaldiko aurkezleetako bat. Aurkezpena egin baino minutu batzuk lehen, txeago berarekin egon gara, eta Otxandion korrika egiteak eta berau aurkezteak zer suposatzen dion azaldu digu. Otxandio herriaren binkuloa korrikagaz beti izen da oso fuertie, beti bizi izen du txikitatik oso modu berezian, eta gaur egun mantentzen da bizi-bizi eta guretzako modu baten premio bat da, ez? Korrikaren hasierako ekitaldean montatzen den jaleo guztia ona ekartzea Otxandiora, eta Otxandio modu baten ere kanpora begira ezagutzera ematea bere balore nagusienetarikoaren bitartez, ez, euskara dela, ez? Hori privilegio dutxe da, ez, gero, aurkestearena eta hori gehiago da lana, eta izango da tentzina aukitea, eta hemen gabiz orain gainera, horrekin pizkate eskemak eta egiten, behin bukatute hori, seguramente izango dugu disfrutau beste modu baten, edo beste batzutan egin dugun bezala, ez. Eugara harri, geurre gorri. Korrikaren hasiera hemen egitean nik uste dut aekaren gesto bat izan dela oso humanoa, ez, berarekiko eta bere familiarekiko. Azken batean aekan bertan Josebak berak ikizuen ideia hau, azken batean euskara eskolatik ateratzeko eta modu baten mugimenduan jartzeko, hau da gaur egun euskara duen erronka nagusienetarikoa, korrika bezalako ekintza batekin apurtu egiten da. Zoritxarrez gertatzen da, gero usten duen pozoa egunerokoan euskara hizkuntza bizia izateko eskola esparrutik kanpo, zoritxarrez askotan korrikan bertan gelditzen da, eta gero jente asko ez du testigu hori bere egunerokora bideratzeko modurik aurkitzen edo ohiturarik, ez, bestelako ohiturak dituztelako, baina beste jente askorengan, eta zorionez gero eta gehiago, horrelako ekintza bat mugimenduarekin, kirolarekin, eta batez ere eskolaz kanpo zehozer gozamenarekin eta laitasunarekin egin dezakezun ekintza potente bat izan da,
ba uste dudala oso importantea gizartearentzako, ez? Euskararen erronka handienetarikoa hor dago, ez? Erabileran eta benetan demostratu behar dugu gazteleraz bizitzeko gai garen bezala euskaraz ere egin dezakegula eta alik eta jente eta esparru gehiagotan, ez? Korrika hasi baino lehenagoko gaua ere Otxandion Koikiliren aterpetxean pasatu dute AEKako kideek. Furgonetan joango diren bi neskekin egon gara eta beraientzako korrika zer den eta beraien esperientzia kontatu digute. Ni irtengo naiz hemendik aterako den furgonetan, bai, eta gero beraiek emango digute txanda. Bai, azkenean bat txanda bereizten dugu, ez? Batzutan, batzuk kargan dauz, korrikan bertan dauz, eta gero beste batzu dauz, bertan da deskantzate. Ez, horre, txikitalde goten dira, eta txandatzen jaten gara. Zinetzate lehenengo aldia da, bai, orduan manau pixkat zer etorriko zain, ez? Pixkat, baina bai, nik hori entzun dut, ez? Bai, lana itzela da egiten dena, bai, baina ondo pasako dugu seguru. Korrika hitza esaten diatela eta etortzen zaidala lana hitza, ez? Burura, baina ez bakarrik. Gero sentsazio hori beti behin korrika pasata gauzak ondateatzen denean badua. Eta, bueno, igual txikitak oroitzapenak, ez? Aitak esnatzen dituen oso goiz, eta teatzen ginela, ez geneki lanora, iaia, baina, bueno, hori pixkaten, eta sentimendua. Gutxi gara bera, nik horrela laburbiliko nuke. Danok edo, bai korrika entzuten dugu, da korrika atez, igual, sasoi honetan ez aztiar daula, edo azteko, azkaran, azte horretan korrika entzuten dugu, eta bai, mogitzen dakula hemen zer pizten garila, ez? Eta urduritzasun, baina modu berian, ala itzasun da, bizitzasun guzti hori, ez? Da, furgonetatik bai askotan, zelako politxe izaten da igual, lekukoa dator, zu gidatzen furgonetan, hori lekukoa atziki dator, baina zu furgonetan aurrean zu izan ez ikusten duzu, kilometroa hartzeko dauzen aurrekoak, eta zelan dente guztia dago saltoka urduri ez bixi, eta netzako hori bai oso adierazgarri dela, ez? Euskeriaren bizitzasuna, zer sortzen da den sentimentu hori, ez? Hortxe Iratik eta Angelak transmititzen zuten zirrara pozak korrikak berak ekartzen diguna, eta baita ere atzo Koikili Lertxundik lehendabiziko pertsonan bizi izan zuen, atzokoa egun berezia izan zen berarentzat eta biharkoa ere, izan ere gogoratu arratsaldeko 4 eta 4 Osasunak eta Atletikek elkarren artean jokatuko dutela Koikili Lertxundiren ibilbidean garrantzi handia daukaten bi talde, baina bueltatuz korrikara aipatu moduan voluntarioak atzetik, kameren atzetik, inkluso furgonetaren barruan, eta beste hainbat lekutan izarrek lehen aipatu dugu moduan, tortillak eramaten dabiltzanak, balkoitik animatzen, korrikak lan ugari eskatzen du, postu eta leku ugarietatik, eta korrika aurrera ateratzeko, aipatu dugu moduan, hainbat esku beharrezkoa dira, babesletzak ere ezinbestekoak dira, eta bueno, guk hemen boga garagardoa daukagu, bakizu Euskal Herrian egindako garagardoa dela, eta aurten boga dela besteak beste, korrikarekin bat egin duen beste enpresa horietako bat. Eta gainera, korrikan zehar etiketa berezi bat prestatu dute bogako lagunek, korrikari erreparo egiten diona, korrikari erreferentzia egiten diona, eta bueno, boga garagardoko kidekin egon gara, izan ere, eurek azken urtetan garatutako proiektuaren berri eman digute, eta momentu honetan euren osasun egokia zein den azaldu diguten. Boga gazte ekintzailez osaturiko kooperatiba bata, orain 3 urte sortu sana, edo hasi ginena ibilbidea egiten, eta orain urte eta erdi pasatxo fabrika martxan jarri genuna. Orain garagardo kultura berri bat dator, mundutik, Europatik, Estatu Batutatik, eta apurre gure helburua da hori ere hurbiltzea euskal kontsumitzaileari edo.
Bueno, oso ideia polita suertatu zen, edizio berri honetarako, eta bueno, korrika eta boga elkarlan horrekin, txosnetan egoteaz aparte, edizio berezi bat egingo dugu, ekoiztuko dugu, eta propioki korrikarako, ez? Eta horrela, azkenean hau da fruitua, ez? Boga eta korrikaren arteko fruitua. Korrikan zeharreko jaialdietan presente egongo dana, batez ere horre ameirako ekitaldian, eta azken finean izango da ere korrikaren partetik, Euskal Garagardo Naturalaren aldeko apustu hori, eta bogaren partetik ere, korrika eta euskararen aldeko, gure aletxoa jarriaz. Boga korrikari ematen diona da aukera bat, azkenan nolabait edizio berezi bat edo pertsonalizatzeko garagardo natural bat. Eta bere partetik korrika, azkenean pauso hauetan, azkenean euskal kulturaren aldeko, bertoko produktuaren aldeko bide horretan, hori azkenean apostu bat, apostu irmo bat, eta nik uste dut, poliki-poliki edizioak pasa dela, sakonduko dena, Merkatua oso handia da, baina gure lekutsoa bilatu nahi dugu, bertoko produktuen ganako, euskal gastronomiaren ganako, ekonomia sozialaren ganako, atxikimendu daukan pertsona horiek, Horiek dira apurre gure lekutso edo nitxo txiki hori, Aurreko urteko emaitza gainera oso onak izan genituen, kooperatiban, 60.000 litro saldu genituen, 250 salmenta puntu lortu ere, eta 4 lanpostu sortu dira, Orduan, oso pozik gaude, emaitzak betetzen eta emaitzetik gora gaude, eta espero dugu, urtea joan ahala, Boga Garagardo kooperatibak artisau garagardoaren munduan, lehenengo referentziazko marka bat bilakatzea, mendik eta 5 urtera edo horrela. Emaitze hauek ikusita, apur bat ere aurreratu ditugu handitze fase edo plana genuena, eta orain gaude murgildurik handitze horretan, alboko pabelloia hartu dugu, eta hasi gara obretan, botillaratzeko makina berriare helduko zaigu laster, eta honekin gure duguna da genuen 90.000 litroko kapazidade horretatik heltzea 300.000 litroko kapazidadera, Eta horrekin malgutasun bat ematen dugu ere proiektuari. Da gure lehenengo elkarlan edo, kolaborazio potentea. Gainera gure publiko horrekin oso lotua, euskal kulturarekin oso lotua. Eta esan oso pozik eta harro gaude, Azkenan, jaio dan proiektu honek ere izango dituelakoan beste adierazpide batzua, beste proiektu batzuekin, Hortxe Boga kooperatibaren proiektua gaueko 10 jota ditu, ez dakit ibilbidera salto egiteko aukera izango dugun, izan ere gogoratu Nafarroako hegoaldean, Erriberaldean dabilela momentu honetan korrika, eta gauari aurre egiteko, egia esan ez zaie bai parte hartzaileei, bai gure lankidei, bai antolakuntzako kidei ez zaie gaizki etorriko Boga Garagardoarekin topatzea, euskararen alde, ofizialtasunaren alde, Euskal Herria osoan euskarak ofiziala izan behar duelako, eta hortxe dituzu, kameoi artean, eta gaurko gauan korrika, Kastejon, Zintroniko, Tuterara, partikoki goizeko 4etan, Arketaz, Balterra, edo Alesbezera ailegatuko da, bihar eguerdian Tafaiara, hortze dituzue irudiak, kotxeak alboetan, lehen euskararen aldeko moikanoekin zaie eder, 1980ko urte horretan zoroagarri batzuk sortutako euskararen aldeko lasterketa herrikoi
horren olatua eta lekukoa eramaten, eta aipatu bezala. Gaurkoan Nafarroako hegoaldean, guk gure partetik programari amaiera ematen joango gara, aipatu bezala amaika.eusen, eta baitare gure Facebook eta Twitterrean korrikari dagokion informazio gaurkotu guztia jarritzeko aukera izango duzuela, baitare zuen herrietako kilometroen irudiak ikusteko, herrialdeka, banatuta ditugu dagoeneko, eta esan da bezala amaika.eusen topatu ditzakezue irudi horiek, bai elkarbanatzeko edo gura duzuen egiteko, gure partetik besterik ez, gogoratu bihar laujeak eta teknikak ahalbidetzen baldin badu, arratsaldeko 7etan kanalduderekin batera Aman Komuneko eta Elkarlaneko saioa egingo dugula, eta goiko 9etan hemen gurean gaur korrika saio berezian zuzenean arituko garela Bilboko estudietatik, gure partetik besterik ez, eskerrik asko, jaso ezazue gure bezarkada eta aipatu bezala korrikak gauez Euskararen usta landatuko du Nafarroko herriberan izar berriak piztuz eta bihar horren berri emango dizugula hemen Amaika Telebistan. Gabon, eskerrik asko!